Egunon, Ale, artista! Opa, egunon, Mikel! Udar iritsi dela eta mola-mola martxan jartzen, ezta? Hemen txegaude, bai, dena prestatzen. Nik zurekin itzein nahi dut pixka, dela, bai. Ba, batzen barrua. Kontatu, mola-mola nasuntau bai. Nola zizen, eta ze mobila, eta ze horne. Mira, mola-mola, bain dela, 9 urte inguru ireki zen, hiru anai argentinar hemen Euskal Herria beraien jatorria ezautzera. Gure kultura ez berriro maite bindu ziren, eta bueno, erak zuten pixkanaka ikasten jun, eta toki ederrau irekitzen. Ze filosofia dakazu hemen mola-mola? Bueno, guk hitz bat daukagu gure filosofia zein den jakiteko, ba, kame, comida, amigos, musika, encuentros, hori da pixka guri... Zegona, haizu, badakit ekitaldi mordo batera antolatzen dituzuela. Ba, bai, bira, gaur, just, gauean, daukagu bai. Rock kontzertu bat, bai. Bihar daukagu DJ bat, igandean bermuteoko bai, giroa sortuko dugu. Zegona. Batxata, salsa, dena kalean, disfrutatzeko, antzaiteko, ligote horako. Aitu, eta ze janari eskaintzen duzu? Ba, bira, gauzkagu hamburguesak, pizza, grazilloak, gehiemat. Eta gaur, Ale, ze berezitasunado aterako didazun ere? Bira, badakik egineetan produktua bakarrik erakuste duzuela, baina gaurkoan bi egingo ditugu memolan. Mola patatak eta gure etxeko entxalada. Gustatzen zait, memola mogollon. Bueno, bera, Ainhoa da, gure lankide bat. Kaixo, Ainhoa. Entxalada prestatzera goaz, hola, kinoa entxalada. Beti mola, eh? Beti. Osongi. Piper gorria, kinoa, gazta, tipula, tomatea, intxaurra, zebollinoa, lima eta letxua. Binagre eta baita, botatzen diogu, dela ematen diona puntu eder bat. Eta hemen txe patatak? Bai. Aber, nola prestatuko ditu? Gure espezialidadea. Venga. Patata frijituak, bacon crispy eta tipulina. Zegona. Eta garrantzitsuena. Gazta krema eder bat. Oh. A ber, Ainhoa. A ber. Maravilla. Haze ensalada eta haze bacon crispy mola de todo. Eutxe horreri, eh? Venga, aio, venga! Mola! Mola-molak lortu du nire kalitatezko seiua. Hortxe, mola! Eta gaur horiotarrek probatu nahi badute mola-mola patatak eta ensalada zoragarri hau, asmatu imarko dute ze kanta jotzen dudan. Aio! Bakarra galdera bat, zuk udaran zer nahiago duzu, entxalada edo patatak? Entxalada. Gustatuko litzaizuk entxalada probatzea pixkat? Kuidau, kieto parau orain. Ni kanta bat diot asmatzen mauzu ze kanta den gutxinez patata bat diango zu. Una noche especial, puede ser un gran día. ¡Bai, Rafael, mi gran noche! ¡Bai, has dicho todas las noches, todos los días, dena esan duzu, baina oso ongi! Zego xua, eh? Oso, mola. A ver, hemen eseriko nahi zure ondoa. Oso aldaba. Abeslaria bertakoa da, oriotarra da. Benito, Loretxoa. Loretxoa bai! Jazak mizona, gizona honditzeko. Juanitan alaba? Abai, egunon, erkizaute. Mamma mia. Na-na-na-na-na-na-na. Bizko probatu, Pepi nainzua probatu zu. Gazta. Hola, xe, Pepi, oso goxua dela. Zer moduz? Ongi daude. Bideojamada, niok. Ha, bideojamada. Asmatzen bauzue, zu zauden lekura nik ensalada bat bidaliko, bai? Hori da. Oso, ongi nahiko da, guapisima. Hori da.